Arratsaldeon, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi eta beste zer baino lehen eskerrik beroenak gure amaren heriotzaren ostean azken ordu hauetan, azken egunotan eman diguzuen babesagatik eta oso eskartuta gaude familiko partaide guztiak. Pozez, gainezka, ilusioz beteta etorri gara gaurko emanaldi hau zuei eskaintzera. Alde batetik gaur Hondarribia, bihar Lekeitio. Abuztuan sartu gara, liga erdia pasa eta gero, eta goi mailako ikuskizuna izan dezakegu. Ez dugu zalantzarik eta gaurko jendetza ikusita, honek adierazten digu berriz ere, nolako bultzada ematen dion arrauntzaleak, hemengo ontziari, Hondarribiko eskifaiari, bai emakumeetan eta baita gizonezkoetan ere, eta itsasoa ere mamitsua dugu eta azken orduko gorabera batzuk ere bai, haizeari dagokionez uste baino indar gehiagoz joko du eta gainera ematen du, nolabait mendebalde aldetik indar hartzen ari zaigula. Ea zer dioen, Ibon Gaztainazpi, tostakideak. Atzaldeon, Mikel. Ze moduz, Ibon? Oso ongi ere. Tankera edera du, bikaina du, asteburu honek itxura oso ona, bihar Lekeition, gaur hemen Hondarribian, eta hondartzan jende asko, baina estropada ikusteko, oaindik gehiago. Ikeragarria da, nik esango nuke, TK Ligako, estropadarik, Euskotren Ligako eta Eskola Ligako estropari jendetsuen azkeneko urteoetan, hause dela, azken hamarkadan, herriko ontziek badakigu ze ibilbide egun duten, eta hori hemen antzeman egiten da. Beste di, Mikel, gaur abuztuak bi ditu, bihar 3. Hondarribia eta Lekeitio tradizio handiko banderak gaurko albistegietan esan dugu. Lehenbiziko Hondarribiko bandera hementxe Bidaso ibaian, ez eremu honetan. 1994an arraun denboraldia betean sartuta gaude eta iruditzen zait hemendik gainera gora egingo duela Euskotren Ligan berdintasuna handia. Eskola Beligan, Orion nagusi, badira bezalako gauzak, ni amorratzen, ikusteko ontziek zer egiten duten, eta betikoak gure gaitza, hause da, etorri, haizeari begiratu, eta dagoeneko, ez usteko, handi zamar bat ere. Jaso dugu, itxasoak ekarri dugu. Halaxe da, eta ez ustekoa ez da, urrengoa albistea, baina nolabait ezateko zain zegoen arraunzaleen mundu osoa. Ze gertatuko da Tolosaldeak aurreko asteburuko lehiaren ostean jarritako helegitearekin. Badugu jadanik albistea eta gai hori jarraitzen izan dugu Eritz Hernandez lankidea. Arratsaldeon Eritz, zurea da hitza. Arratsaldeon bikote, alaxe da, helegite aurkeztu zuen Tolosaldeak Castron gertatutakoaren inguruan, badakizu arraun lagunak bere kalean joan zela momentu luzez, eta azkenean 3 segunduko zigorra jaso zuela Lugainen ontziak, Tolosaldearentzat ezen hori nahikoa izan, deskalifikazio eskatzen zuten, baita estropaderrek errepikatzea ere, baina azkenean bere helegitea ez du aintzat hartu. Ligak esan genezake eta beraz oraindik badago bidea hori jarraitzeko aukera, baina momentuz behintzat ez da aintzat hartu Tolosaldea ontziak aurkeztutako helegitea. Honen inguruan hitz egin dugu protagonistekin, Euskotren Ligako protagonistekin, Tolosaldeko neskekin adibidez, baita Zumaiarrekin ere hauxe kontatu digutena. Dano dakigu ze gertatu zen, bakoitzak ikusiko dago etorako bakoitzaren ondorixuak, guk ikusten dut jarraitzen dugu esaten, esala izan nahikoa zigur hori. Nik uste dut helburu finko bat ez dugula jarri besta, ez du beti urtetzen da, eta nik uste dut temporada hasieratik estropada bakoitza irabaztera. Orduan, bai da alde batetik banderak irabaztia, eta liga irabaztia da gure helburua. Egisa da, temporada erdixa jundala, denboraldi erdia, eta hor darela horixo dagoela pelean. Nik uste dut igual hasiera batetik, ez dakit txapelketak izan diela, ez diela izan, ez jakola hainbeste kontutan hartu, eta oso fin dabil. Aurrenengo objektiboa hori dek, ez? Bi atzetik lagatia. Eta hori lortzen baldin badi hau, orduan ja igual beste gauza batzuk pentsatzen eziko gaitu, baina lehenengo objektiboa dek, salbatu inberkala. Eura gileak, gaina guk bajamarren jokatuko di hau, korrintiak ez diatu lan asko ingo dunik, aiziak akaso pixkat eta lautik angoaztik eta ezingo gaitu kexatu nik usteat lagoa gaur honena izan berlik ekera eta ez gaitu kexatuko kaliekin. Eman dizkigu, adierazpen zehatzak Manterola jaunak eta hemen datuak besteak beste itxasbera eta 5 eta 27 minututan koefiziente oso bajua. Maria Hilak 33,
koefizientea oso bajua, Ibon. Mikel, guk arraun emanaldietan gabiltzanetik, kontu hau egin, nik oroimenan dudan bajuena. Txasoa hilda bezala, baina ez dago hilda, Eta hemen berriz, gaurko batimetria horra ezagutzen dugu, hemen barruko kaletan ondo gehiago laugarrenean, itxasberan urtekorik handenean 0 kalean ia ondorik ez, kanpoan Iger Lurmuturraren parean, nahikoa ondo, alde horretatik ez dago arazorik, eremuaren erdikaldean, 8 metro, gaur orain marea dagoen bezala, 10-12 izan daitezke, ondar gainean beraz alde horretatik inolako arazorik ez. Eta olatuak metroazpikoak izango ditugu, periodo, 9 segundo, metro erdingurukoak estropada eremuaren erdikaldean, eta kanpoan berriz, altuxeagoak izango dira. Eta niretzat, momentuz, osagai garrantzitsuena, hoxe, haizea 10 korapilo, baina azken unean aldatuta, iparreki aldetik ez. Orain, ipar mendebaldetik. Alegia, Donostia aldetik, Bizkaitik, Galizia aldetik, bezala, horren eragina nabarmena. Kike Manterola entzun dugu. Teorian, itxasoan teorik bada, 3. eta 4. kalea, batez ere 4. hobe bihurtzen. Babes garrantzitsua du, Jaizkibel aldetik. Dudarik gabe. Bueno, eta neskak astear dira, lehenik eta behingoz gora ezagun Donostia Arraun Lagunakek 57 puntu, Oriok ere 57 ematen du, bien arteko burruke izango dela, nagusia bintzat aurtengo Euskotren Ligari begira. Tolosaldea 3. 50ekin, azken hitza esan gabe, baina puntu garrantzitsuak galduta aurreko biekin kontuak egiten baditugu, eta baita ere Ibaika 4. Orain, sailkapeneko 4 apalenak ditugu lanerako pronto. Eta lehen kaletik Donostiarra dugu, 2. Astillero, 3. kaletik Hondarribia, eta 4. Zumaiarrak. Momentuz, 2. kalean goraberatxo batzuk bai, Astillerokoek, eta gaur gainera patroi aldaketa dute. Sara Vázquezek Paola González jarri du patroi lanetan, eta hortxe ari dira estatxa hartzeko arazotxoekin, Ibon. Ez da harritzekoa, gaurko haizearekin eta maniobra honek eskarmentu pixka bat eskatzen baitu, eta alde horretatik arazo gehiago ditu Astilleroko, patroi gaur debutariak, Paola Gonzálezek hemen Donostiarraren eskifaia, Mikel, enara arruti, sartu da 3. tosta estriborrean, Urbietak pasaden astean egindako mugimenduei, Somalia eta Veronika Aballo Baborren. Amalia Solla, Galiziarrak mugitu ditu, esperientzia gehiago duten kirolariak izanik, tostako arraunketan. Hori da, Astilleraren inguruan aipatu dugu, batez ere patroi aldaketa, nabarmendu beharrekoa, Baborrean 2 ikutu, gaur Carla Rosadilla, Anketik eta Leire Gomez, Oskarren tostan. Bandera txuria, semaforoa aldatu da, eta berde kolorearekin, hasi da Jaun Andreok txingudiko 17. banderaren bila dugun norgeiagoka. Eta lankideok ez dakizte iruditu zaizuen, baina irtera azkar xamarra, abisu eman eta semafora jo du, nik uste bati baino gehiagori lo harrapu diola irteraren aginduak, eta hurrengorako bintzate adi egon behar. Bueno, hemen epailentzat ere ondorioak ateratzekoa izan zen, azken asteburuan gertatutakoa, Ibon, eta danak erne eta zorrotz, ez? Hori da, batez ere GPS-ari ere, denok hortxe, gainean, ea nola dabilen, repeta. Horrik usten duguna momentuz, Mikel, Baborrera jo duela Ama Guadalupekoak, Hondarribiak, lehen aipaturiko babes horren bila nabarmen. Kai berrira iritsi bitartean behintzat, badu jokoa, metro batzuk, eta aukera baldin badago segunduren bat irabazteko, hori haien alde. Momentuz, Astillerok hartu du estropadaren burua, prebizioak ikusita, haizea 20 kilometrotik gora etzela pasako ikusita genuen, eta orantxe bertan anemometroak 23 kilometro orduko abiadura neurtu du, eta, albistea hori izan daiteke. Bestetik, 5 erdietan, marea aldaketa dugu, eta ikusiko dugu hor haizearekin eta ze gertatzen den, Ibon. Haizeak iruditzen zait egin beharreko kolpea egin duela, eta orain beherantz egingo aldo, eguna bukatzeko seguru. Orain behintzat uste genuena baino, haize dezente biziagoak dabiltza, nabarmen. Astilleroren irteera hau aipagarria, ez gainera kale aldetik mesede galanta duelako, 2. kaletik ari da Astillero, eta 2 segundu Zumaia eta Hondarribiari eta 3 Donostiarrari, Ibon. Irtera osona, 2. minutua betetzerako,
Baia ontzi bana. Astilerok. Azken aldian iruditzen zait gora egin duela, Astilerok eta azkeneko bi astebukaeretan bi estropada on behintzat kateatu dituela. Bueno, ea Zumaia, oraintxe kai berritik hor pasatzen eta berehala izango dira hor zabalagoetan eta estropada beste erabatekoa izango da hor zalantzarik gabe, oraindik babesean Zumaia, Mikel, metro izango dituzte, bai, eta aprobetxatzen ari da hori. Donostiarra dagoeneko hor badaramatza minutu bat dagoeneko hor nola baita zikina jaten. 5 segundoko galera. Bai. Egira Zumaia nola egin duen azken 40-45 segundoan aurrera. Baina argi Zumaia, pixka bat estriborrera. Uste dut behar bada eraman duela Goikoetxe. Eta Hondarribia kalearen erdi. Naroa Goikoetxea, gaur Zumaiaren txopan. Eta hemen Hondarribia. Gogora dezagun nola dagoen sailkapena, bekalde horretan, ez dago txantxetarako, Zumaia gugan kokatu da ez, 3. eta 4. kaleen artean, eta gogoratu Zumaiak 28 puntu dituela, 4 hauen artean hobekien duguna da, sailkapen nagusian, Astillerok 3 puntu gutxiago 25, Hondarribia playoffeko tokian 23rekin, Donostiarra oso urruti 17rekin. Donostiarrarentzat gaur estropada hasiera honetatik bi ontziko galera izatea oso kolpe larria da. Bai. Begira ez, Zumaia bere kalea ona egiten. Kalea ona bai, baina asmatzen ari dira. Hori ere bai. Mikel lehen ez dugu ezan, Hondarribian gaur aldaketa bakarra. Nere Amunarriz sartu da, 5. tostan, eta Zumaian ere, Balier Nintxausti sartu da, Magiri arte, Pabo respaldan jarri du gaur, Kike Manterola prestatzen. Zumaia Joan Arraun elkartetik, Zumaia aldera joan dako hautzita, bai? Aurrek urtean ere bai. Zumaia, Begira Zumaiak, buelta eman dio egoerari, 2 segundo eder Astillerori, 3 Hondarribiari, Donostiarra 8 orain. Ea hor kanpo kaldean. Balizetara iristeko oraindik 350 metro, Ibon. Zumaia ipatuta, lehenbiziko bandera hemen, aro modernokoak, estropadak pentsamen duela mendeak ere egiten ziren, baina aro modernoan 1984an hemen Bidasoi baian, Claudio Gorria patro izela, Zumaiak hotel modern historiko hark irabazi zuen, urte historiko hark. Zumaiak dena irabazi zuen urte. Argi, uste dut, Goikoetxea eraman egin du, gehitxo aukera. Horren ordaina izango da, metro batzuk gehiago inberko dituela gero, balizara iristeko. Baina, ontzi bateko errenta hartu dute, Astillerren aurretik, haizearen indarra orain hor kanpokaldean 16-17 kilometro orduko, ez iparreki aldetik, baizik eta ipar mendebaldetik. Hori da garrantzitsua. Donostiarra 11 segundoko galerarekin. 150 metro, hortxe dira. Horren metro gehiago indarko ditu, eta beste kontu oso garrantzitsu. Zumaiak dagoeneko asmatzen badu bintza ziabogan, Hondarribiari kalea irabazi dio, gero nahi izan ezkero, 3. etortzeko. Bere kalera itzultzeko 4 metro ikusi dugu datoa. 12 metro kalkulatzen ditugu 3 segundo. Beraz? Hori. Horrentzun dut patroien bat, horretik olatua. Ea ba. Aurreti doaz Zumaiarrak. Zabaldu, Zabaldu egin dira. Bai, pasatxo. Eta hene, begira Astillero, Mikel Jesus, Hondarribiak, patroia debutaria, eta begira nola joan den, lekutara joan den. Orain lehen kaletik Donostiarra, Maroño Galiziarra patroilanetan. Oso naziak hor, Trapaia itxura atzen nahi da, bai. Ura nahaztu du haizeak hor, eta maniobran hartutako denborak, Zumaiak 6-0 zazpi, Astillerok 6 eta 13, Hondarribiak 6 eta 15, Donostiarrak 6 eta 21, maniobra ostean, oraindikan, 5 segundu, Zumaiak Astillerori, Hondarribia 8 dator, eta Donostiarra 14. Haizearen abiadura orain, 16-17, 18 kilometro orduko.
Baldintza hauetan, Mikel, lehen baborretik sartzen zitzaien, haizea itxasoa orain estriborretik. Laugarren kaleak zer du? Joateko babesa eta orain etortzeko, bueno, kalea libre izan ezkero ondokoa, bai, pixkanaka baborrera jotzeko auke. Begira Zumaia. Kuadroan, krokisean ikusten dugu, Zumaiaren norabidea, Hondarribiarena ere bai, pitima eta baborrera eginda. Nahi duena egiteko aukera. Olatuak markatzen diona, zukutu beharrean dira. Astillero oso ongi, haizearen alde oso bizi dator, Astillero, segundu bat eterdi errekuperatu dio, azken metro hauetan aurretik doan Zumaiari. Ondoko itxasorik apenas da, haize olatua gehiago. Begira Zumaia, nabarmen. Begira olatua arbendiak. Donostiara erabatatzean, Ziabogan galera 13 segundokoa zen eta orain 15koa. Baina proportzioan gehiago galdu du, Barrankaz gehiago galdu du, dudari gabe. Eta lankideo gaizire dagokionez badabil, Ibon, aipatu duzu kolpea emana duagoela, esan genezake erregulartasunez haizea joka dabilela, eta ikusiko dugu, hemen eguna aurrera doan einean haizerak beherantz egiten duen edo ez, baina momentuz behintzat hemen helmugako balizetan haizea indartzu dago. Astillero 2 segundo luze errekuperatu dizkio, zaregileen ontziari, Zumaiarrei, eta... Azkarrago dator. Bai. Astillero azkarrago dator. Eta baditu metroak oraindik, zazpireun da 30. 2 segundo. Poparean ondoari dira Kantabriarra. Eta orain, une honetan, baldintza oso antzekotan arraunean. Bai, eta hau gertatzen ari dena albiste txarra da, sailkapeneko 2 postu arriskutsuetan direnentzat. Donostiarra azkena izanik, zer esanik ez, baina etxeko traineruarentzat, Hondarribiarrentzat ere bai. Playoffeko tokian dira, Astillero 2 puntu gehiagorekin, eta begira orain Astillero eta Hondarribiaren artean 9 segundoko koska dugu, eta Astillero atzetik aurrera dator, eta Zumaia harrapatzeko zoria. Bai. Espaita inolaz ere berdina haizearen kontra edo alde aritu. Normalean haizearen herrioan ere bai, alde kontra joatetik alde tortzera pipala terdi paladako erritmoan, diferentzia izaten da. Astillero atzetik aurrera dator, nabarmen, ia 6 segundu errekuperatu dizkio, Ziaboga ostean zaregileen traineruari, eta orain beste 200 metro luze falta dira helmugako balizetara iristeko. Eta Astillero atzetik aurrera poliki bueltako luze aparta egiten ari da. Oso onere, orain enfilazio oso ezberdinak dakartzate. Laugarren kalera bezala bere kalera Goikoetxea, eta Astillero esango nuke bigarren kalera enfilatu duela. Orain orekatuta ditugu parean Zumaia eta Astillero. Hondarribia erori eginda, zehar, Mikel, 10 segundo, eta begira, Donostiarra, Hondarribia harrapatzeko zorian. 2 segunduko tarte txikia dago. Hemen titular, handi bat dago, barrurantz, Donostiarra eta Astillero, kale hauetatik oso azkar etorri dela. Oso azkar ere, Postak eta 27 minututan itxasbera eta begira. Urakorazia ere bai. Euskalo. Bueno, momentuz Astilleroren aldeko segundutxo bat markatzen digu GPS-ak ikusi pantailaren goikaldea. 130 metro. Azken txampan erabakiko da lehia hau, baina Astillero abiadura handiagoan dator. Biziago ere bai, Ibon. Bai, pare bat osta, traineru erdirik ez, baina pare bat osta, bai. Eta atzetik Hondarribia eta Donostiarra Donostiarrarekin, parekatuta datoz eta esango nuke Donostiarra estutzen ari dela. Astilleroren txanda, Astillero! Bai Astillero, bai Zumaia! Ea hirugarren posturako Hondarribiak gogortu erritmoa igo, ea ba! Donostiarra eta Donostiarra iruditu zait, baina bideo finixarekin argitu beharko da, Ibon. Iruditu bai, baina badakigu hor marra nola botatzen den, eta abar, zain egon beharko dugu. Alaxe da. Bueno, ea epaimaitik zer adierazten diguten, haiek datoak aztertuta,
momentuz erreferentzia hortxe izan dugu, dotorea benetan Astillerok egindako luze hori. Bikaina eta datuak oraindik ez ditugu pantailetan, baina iragarkien ostean, dida batean, hori dana zuei eskaintzeko moduan izango gara. Astillero atzetik aurrera etorri eta dotore aritu da, lehen txanda honetan Txingudiko 17. bandera dugu jokoan, Hondarribiako uretan. Agurterdi berriz, ikusentzule zareten guztioi, Txingudiko 17. banderak eskaini digun lehen txanda, pentsa ezazue, zein zorrotza izan den batipat azken metroietan, epaileak oraindik bideoa aztertzen ari direla, zailkapena ofizialtzat eman aurretik. Eta pantailetan denbora bakarra, jarri digute, Zumaiaren hain zuzen, 11:25. Horrek zer esan nahi du? Hor ari direla, arreta oso hori errebizatzen. Bien bitartean, hemen ikusten dugu, Garbi, Ibon. Bai, hortxe pranka, koazta, aurreko koazta, Mikel. Bai, hortxe sartu duela, nolabait aurrekalariaren arraun txikiaren pala. Hortxe, pala, horixe. Horixe, Donostiarraren alde. Hemen zailkapena, Astillerok 11:23 eta 80. Bigarren Zumaia, segundo bat eta 200 gehiago Zumaiarrentzat, 11:24 eta 80. Hirugarren Donostiarra, baieztatzen da, ikusi berri dugun hori, 11:26 eta 60, 12 eta 70 eunen, eta Hondarribiak azken tokia, 10 eunen gehiago erabilita. Aurrera, Eritz Hernandez. Bai, esplikazioak eskatzen ari ginelako barkatu Paola González, Astilleroko patroiari. Paola, felicidades. Gracias, muchas gracias. Habéis volado en ese segundo largo, no sé, dinos qué es lo que ha pasado, porque si no me equivoco, 6 segundos habéis recortado a Zumaia para ganar la tanda. Creo que nos hacía falta este chute de confianza porque al final siempre pecamos de que en el segundo largo solemos fallar más y bueno, hemos demostrado que el rival que tenemos al lado nunca se puede confiar porque siempre vamos a estar mordiendo a buscar el mínimo fallo para estar atacando. ¿Qué has notado tú en la Copa en el segundo largo? Porque es verdad que aquí hace viento, no sé si hace tanto viento fuera, si ayuda, si hay ola. Cuéntanos un poquito porque desde aquí no vemos nada. Yo creo que se nota mucho que de mitad de largo para afuera el viento sube bastante. De hecho, si no me equivoco, aquí hay 0,3 de ola y cuando sales afuera hay 0,8. O sea, cuando estás en boya ya se nota que empieza a subir. Y bueno, hemos demostrado eso, que con olas o sin ellas pues somos capaces de andar y que somos un equipo pues que siempre se levanta. Sí, porque bueno, el inicio no fue tan positivo, digamos, porque veníais haciendo una buena pretemporada, pero es verdad que en estas últimas regatas sí que estáis confirmando que sois un bote regular y que, bueno, igual podéis meteros incluso en la tanda de honor. Pues ojalá que sí, desde luego que hay que ser realistas, pero el objetivo es ese y somos un equipo muy joven, pero que si algo nos sobran son ganas. Pues se te nota en la cara que has disfrutado en este segundo largo. Felicidades y a ver qué sucede al final. Muchas gracias. Paola González, patroi gaztea Astilleroko arrobikoa, baina Kamargon aritutakoa utzita, eta berriro hementxe da. Larri ikusten duenean entrenatzaile batek bere burua probatu behar du eta zirte dosart. Gaurko honetan asmatu dute eta bueltako luze oso dotorea egin dute. Dotorea eta egin duten maniobrarekin, hor maniobran 3 segundo eta bajutik jota, joan zaizkie eta karaletik. Todos los demás enduro, ¿vale? Bueno, orain bigarren txandaren aurkezpena dida batean, lehen kaletik Ibaika, bigarrenetik Tolosaldea, hirugarrenetik Arraun Lagunak, laugarrenetik Orio, goazen eskifaiekin, Ibo. Bi aldaketa Ibaikan gehienetan bezala, Babor Brankaldean, Usu Eosa eta Itana Markina gaur estropada jokatzeko. Bigarren kaletik Tolosaldea dugu. Patroilanetan Nerea Perez. Aldaketa bakarra egin du Erostarbek, bigarren tostan, Olatz López sartu, Garazi Ormazabal lehorrean, eta Baborrean, Nerea Agirrezabal eta Usu Neurkiak, hirugarren eta laugarren tostak trukatu dituzte, beti ere, azkeneko estropada aintzat hartu. Hirugarren kaletik Arraun Lagunak eta albistea hemen, Maider Bero eta beti Piñeiro errekuperatu dituela Baborreko banda horretan. Hori da, eta horretaz gain, Mikel, Udane Goenaga, hortxe hirugarren tostan ikuste dugu, arrobiko arraunlari indartsu. Naiara Martinek, pasaden igandean bete zuen tostan.
Eta laugarren kaletik hori jo, momentu honetan goigoian dagoena, bi garaipen eta 57 puntu Arraun Lagunakek duen kopuru berbera. Lau aldaketa egin du Patxi Frantzesek eta azte bukaero ia tosta berdinetan egiten du. Baborrean Usue, Urra eta Edituran gazartu dira, laugarren eta bosgarren tostetan, estribor bosgarrenean Udaneoioz eta gaur Prankari Mireia Uranga. Eta ordezkoen tostan, arraunari esperientzia hondikoak, adibidez Biki Piñeiro, Leku Barri, eta, bueno, Pariola Bera, Urdapileta, esan nahi du, badagoela nolabait aldatzeko aukera eta kudeatzeko indarrak eta bar, ez? Hor da, momentu hontan, egungo txapelduna den Arraun Lagunaki aurre egiteko kuadrilari sendoena, sailkapena eskuan hartuta, eta azken estropadetako maila ikusita, horia da, hori jo. Bigaraipen baditu, horiok, Arraunek bost, horregatirako, sailkapenaren buruan, eta hor, bueno, koska ikusten da Tolosaldea, nabarmen. Bueno, eta bestetik, Ibon, tarte hau, berandu xamar heldu direnentzat edo, emanaldi hasieran, bueno, eman dugu albistea, ez? Ander Salinero lehiaketako epaile bakarrak ez du onartu aurreko asteburuan Castron izandako goraberaren ostean, Tolosaldeak jarritako elegitea, hau da, kaltetua sentitu ziren eta elegitea jarri zuten epaileak bai 3 segunduko zigorra jarri ziolako Arraun Lagunaki, baina hori zuten behar bezalako zigor bezala interpretatu eta horregaitik elegitea jarri zuten. Aste osoa hausnarketa egiteko hartu eta gero, Salinero jaunak gauzak bere horretan ustea erabaki du, eta gainera, bueno, koste ekonomiko hori Tolosarren bizkar gainean jarri du Ibon. Bai, bueno, niri egia esan Salineroren epaiak enau harritu, eta ez dut esaten ontzat ematen dudanek, baizik alakoetan gehienok espero genuen Mikel ez zuela erabakirik aldatuko, horrek nolabait zalaparta handiak garriko ez zuelako. Horre... Zer esan eta zer hitz egin asko dagoan gertatu zenari buruz, orain 20 segundotan botatzen. Batik bat, nire ustez titularra, Ibon, hori da, hausnarketa bat ekarri behar du, eta gainera, epaileen arteko komunikazio hori eta laguntza hori eta futbolean adibidez egiten den bezala, nik uste dut hori mai gainean jarri beharko litzatekela dagokionaren mailan, noski. Batetik, epailearen lanaren inguruan, eta bestetik, Mikel, patroi batek epailearen agindua jasotzen duenean, norabidez aldatzeko egin beharreko pausei buruz. Eta bezala ikusi gaur goizean, ondarrun, nahi kariosak, Zarozko patroiak zer egin du. Dita batean. Bai. Dita batean. Ea ba, semaforoak keinukari oraindik, eta lehorretik ez dute bandera txuria altxatu. Haize gehiago ez dabil, Ez, gehiago ez. Anemometroak orain 16koa markatzen du, 16 kilometro orduko. Hori da abiadura. Bandera txanda honetan dago. Tolosaldearen estatxa hori, ez aldago, hor naztuta besteena baino laburxiagoa, iruditzen zait, lehen kalean ere, beste horren beste esango nuke, Ibaikari buruz. Sofia Boskar, abante. Denak eskuta, oai. Hortxe epailea, egira orantxe, Ibaika. Tolosako estribor denak abantean. Bai. Izetxoaren eragina nabarmena da. Bandera txuria goian. Semaforo agorri, bai! Balekoa. Azkar asko, Bai, balekoa. Bueno, lehen txandako datua, bataz bestekoa. Aizaren abiadura 19,2 kilometro ordutz. Eta bikote, astilleroko patroiak kamara aurrean ez digu izan, baina ondoren hitz egin dugunaren arabera, bera komentatu dugu, bigarren kaletikan 3 eta 4 ondoaren diferentzia asko igartzen dela, metroko sakonera dagoen, eta bueltarokoan hori berak ezan du klabetako bat hori izan dela, ez? Ondoaren sakonera gehiago dagoelako 4 eta 3 kaletan. Bueno, el mugalde honetan 4 metro. 4 metro, eta gaina marea bizitan, gaur marea hileak dira. Baldin bada hemen bukaeran, kanpo aldean ni nago konforme hausnarketa horrekin, Gonzalezen hausnarketa horrekin. Bueno, hemen GPS bidez lortutako datuekin goaz, Arraun Lagunak estropadaren burua hartuta, branka aurretiz hartuta,
Orio oso hurbil segundu batera, Tolosaldea bira eta Ibaika 11 bateko atzerapenarekin. Arraun Lagunak aurrere, ara Mikel, minuturako, 2 segunduko abantailarekin. Eta talde hau zerbait ondo egiten ari bada urten, hori bintzat bai. Atera egin da tirua bezala, zizu bizian. 2 segundo orain, Arraun Lagunak hori, ontzi bat ere bai. Ontzi bat ere bai, eta estropada hasi berria dugu. Minutu terdian, 3 segundo aurkari zuzenei. Kalearen baurraldetik etxaniz, nabarmen. Egia da, Arraun Lagunak 3. kaletik doala, eta, bueno, metro ona direla hauek, baina baita Oriorentzat ere. Orio giruditzen zait horrein izango duela papes gehiago. Antxe. Barraren mutur hartantxe. Baina irtera oso gogorra Arraunena. Oso gogor, apurtzera, apurtzera. Gaur 8 gogoan dut, gitxon ere. Balizan, 7 edo baziren, eta Castron ere bai, Gero galera ziaboa garaian, eta bai. Ea bai, estropadak osotasunean egin behar dira txukun, garaipena lortzeko. Bagoaz Patxi Frances Oriotarren prestatzailea entzutera. Baider, disparo y traer, Alegia bizkarra azkar botatzeko. Tolosaldea 5 segundoko galerarekin, Orio 4ko galerarekin. Oriok abantailik badu orain izango du. Bai. Orain izango du. Arraun dagoeneko itxaso aterea da, urrengo 41 segundoan. Izango du laugarrenak. Beste dato bat, aurreko txandan Zumaia izan da, puntu hortan lehen txandako honena, eta Arraun Lagunak Zumaia baino 4 bizkorrago, alderantziz Tolosaldea Zumaia baino segundu bat gehiago erabiltzen, eta Ibaika 5-6 segundo gehiago. Ritmoan, Orio 35 palaskasean, eta Arraun Bueno, 34. Babesgunetik errenta ederrarekin atera dira Joan Mari Etxaberen emakumeak, Ibon. Pentsa 4 segundo. Ea orain, ziaboga bitartean eta batez ere ziabogan asmatzen duten ala ez. Bueno, dut patroi gehienei azkeneko estropadan, nolabaiteko maniobra txar bat egin da hor, beti ere komeni zaiele mailen hori ez dutzeko urrengo gunean itxurazko bat ematea. Nik esango nuke orain tarte hori egonkortu egin dela, azken minutu honetan diferentziak ez du gora egin. Ea ba, zer dioen Oriotarren prestatzailea. Maider, un poquito más agresivas de disparo, Maider, todas un poquito más agresivas. Bueno, beste erabateko lehia dugu hor. Aizea ere bai, kanpokaldean 20 kilometro orduko hor. Ur lasaiagoetan baino, nahasiago dago hor. Arraunek badu hau aurten, irteran txikitu, hartu 3-4 edo hartu beharreko segunduak, eta gero, hortxe, bere batean. Gero hori kudeatu. Bai. Arraun Lagunak entzat, bueno, liga erdia ona izan da, baina arazoa izan dute nolabait ziabogetan eta hor badute beste pausu bat emateko aukera, Ibon. Bueno, pasaden igandekoarekin alderatuta. Bai, argi da, barmen. Orio alderantziz, goruz doan kuadrilla da, ala dirudi, poliki. Bai, eta itxasoan patroia bera ere, beste konfiantza batekin. Bai. Orain kanpoan, hor kontuak Oriok babesa galdu duenean, Arraunek beste 2 sartu dizkio. Beste 2 segundo orain. Babesgunean 4, orain beste 3. Gainera oso askar, hor 100 metroko tartean. Bueno, balizara hurbiltzen ari dira, ikusentzuleok. Eta Arraun Lagunakek 2 traineruko errenta du Tolosaldea eta Orioren aurretik eta Ibaika 16. Eta orain Oriok eragarri sufritzen kanpoan. Beste txandako ontziarekin kontuak egiten baditugu. Zumaia hor zen askarrena, 4 segundora legoke, eta Astillero ere Tolosaldea eta Orioren aurretik. Orio pederatzi da, Bai. Hor minutu tardian, asko sufritzen hor kanpokalde horretan. Gainean dute, hortxe bere ala baliza. Tolosaldea 2. jokatu da, Arraun Lagunaken atzetik.
Eta hori bigarren sari izango litzaketeke bikote Arraun Lagunak entzat, irabazi ezkero behintzat puntuak sartzea, Tolosaldeako traineru Orio eta Arraun Lagunaken artean sartzen baldin bada behintzat. Bueno, arazori gabeko ziaboa Arraun Lagunakek. Bigarren Tolosaldea, orain Orio. Nahiko egokiak, nahiko egokiak, maniobra hauek. Orain altzuetek, barka nahi duen egiteko aukera du. Hemen da Ibaika, bueno, baleko maniobrak. Eta hau edatoak, Arraun Lagunaken demora 6-0 bat. Gero Zumaia izango genuke lehen txandatik 6-0 zazpi. Tolosaldeak 6 eta 10, Oriok 6 eta 11, gero Astilerok 6 eta 13, atzetik Hondarribia Donostiarra eta Erne. Ibaikak ohorezko txandan egin duen denbora aurrez Donostiarrak markatutakoa izan da, 6 eta 21-ekoa. Maniobra ostean, diferentzia gora. Arraun Lagunakek Tolosaldeari 10-11, Oriori 14, Ibaikari 23. Denboraldik ondinak, diferentzia. Bai. Goazen Patxi Frances jauna entzutera. En esta dinámica no hacemos nada. O espabilamos con disparo o no hacemos nada. Nos cuesta caer. Y lo hemos hablado antes. Hacer xamar. Frances jauna. Eskatzen die nola baiteko bizkarrarekin hortzeko, baina treneru bat inertzia horretan, inertzia hori aldatzea, ezinezkoa ez dute ipatuko, baina oso zaila bai. Oso zaila bai. Oriorentzat garrantzitsuena ez da orain txandako 3. izatea. Baizik eta aurreko txandako 2 ontzi momentu honetan aurre sartuko liratekela gaurko sailkapenean. Hau da, Astillero eta Zumaia. Eta hori da, hor kudeatu beharreko kontua. Puntu bat galtzen duzula, bueno, ez da ona, baina hain larria ere ez, baina 3-4 puntu galtzen baldin baditu, horre kolpe hartuko dute hori jotarre. Abeka irian datoz, Mikel. Baita, Tolosa ere ondo dator, bigarren dutzeanetan, eta alderantziz Orio asko ari da sufritzen. Bizi arraunean, 2 eta 3. Itxabek estropa aurretik esan dit, jendeak esan dezala nahi duena, baina bera konfiantza handia duela Alzuet patroiaren gara. Hau da, entrenamentutan eta erakutsi diola gai dela, eta ez berari bakarrik taldekidei ere bai. Eta erakutsi du aurten Alzuetek gai dela. Esperientzia eta eskarmentua, eta nortasun handiko patroia dela gainera. Mikel, harrituta hogeita 4 segundo. Hori horentzat gaurkoa asko okertu da. Ez dakit hor zen, diferentziarekin hori fatama. Orio berez 4. kaletik joan da, esan nahi dugu, 4. kaletik aritu da Zumaia, Aldameneko kaletik ari da Arraun Lagunak, eta tartea gora doa. Arraun Lagunakek orain Tolosaldeari 16, Oriori 26, Ibaikari minutu erdi pasata, eta larrien hause da. Tolosaldea behin-behineko sailkapenean bigarrena da gaurkoan 15 segundora, Zumaia lehen txandatik eta Astillero 21 segundoko atzerapenarekin gogoratu helmugan Astillero aurretik kokatu dela, eta gero 5. Orio. Guazen Patxi Francesen gana. Maider, tenemos a Ibaika 5 por detrás. Como nos hacen ya, toma por saco la liga. O sea, a ver qué cojones hacen. ¿Vale? Astillero va delante nuestro. Astillero. Ez da giro hor. Bueno, barruan aipagarria iruditzen zaite jokabidea. Zer egin du Arraun Lagunakek Ibon? Bueno, baborrera pixka bat nahikoa kalea libre du, eta maniobra radikali gabe, Mikel, zer egin du pixka bat natural, aizeak tiratzen dionarekin, etorri baborrera. Eta lehen txandan konturatu gara, Astillero buelta horretan, bigarren kaletik oso lan hona egin duela. Baita, entrenatzaileak ere danak Erne, eta agindua garbia da. Agindua garbia da. Eta une honetan Tolosa ere bigarren kaletik. Martxa honetan lehen kaletik amaituko du estropada Arraun Lagunake. Hau da, kolpea. Egurra, eta ligan ere bai. Eta ligan ere bai, egundokoa emango du. Tolosaldeari gaur puntu bat sartuko dio, baina hori 4 puntu. Urteko garaipenik argien. Ez ligakoa bakarrik, urte osokoa. Eta baliotsuena, noiz gertatzen ari den kontuan hartuta. Arraun Lagunak hementxe da. Estropada eremoa zeharkatuta erakustaldia ematen.
Hemen da Lugainen eta Oñerua. Alzueten agindutara. Hemen Donostia Arraun Lagunak. Bai! Liderza sendotuta azen nolako ospakizuna. 11-0 behin-behineko denbora Arraun Lagunak entzat. Hemen dator orain Tolosaldea. Zerkauzia traineru azken txampan. Bai, Tolosaldea. Gaurko bigarren denbora 11-19. Orio Zumaiaren atzetik eta Donostiarraren aurretik. Orio. Donostiarren aurretik. Bai, Orio. Bosgarren tokian 11-24. Bai, Ibaika gaurko azken postura doa. 8. Ibaika 11-40 Errenteriako emakumeek markatutako denbora. Benetan mamitsua gaurko jardunaldi hau. Txingudiko 17. bandera Arraun Lagunakek irabazi du eta nola gainera 11-0-3-0-7. Estropadaren honetan denborarik onena Oriok markatutakoa da 2022 urtean 10-40 batekoa. Eta gaur, kanpokaldean genituen baldintzak, barrukoak ere bai, ez ziren marka girokoak, dudarik ez dago, baina Arraun Lagunakek erakustaldia eman du gaur. Tolosaldea bigarren, urruti baina sendo, bere, nolabait maila hori, espero ziteken maila hori hor, bigarren postu horrekin lortu du, baina segundu asko galduta, kiniletan uste genuena baino desente gehiago. Eta gero, Astilerok 11-23, Zumaiak 11-24, eta Zumaiak baino 10 segundu gehiago, borobilduta, berez bederatzi luze, nahi baduzue, Oriok galdutakoa. Gero, Donostiarra, Hondarribia eta Ibaika. Ibaikaren denbora 11-40, Garaileak, Arraun Lagunakek Ibaikari, 37 segundo sartu dizkio. Hor duzue, datu sorta, eta nahi duzunean eritze hitza eskatu protagonista hurbilduzunean. Bestalde, lasai, bestalde, zale asko, giro ederra, hondartzan ez dago, nik espero nuen jendetza, baina hemen ormaolatu honetan eta jendetza handia dago, ia beti gertatzen den bezala Ibon. Sarrerakon esan dugu, nik izan behar banu, Liga osoko estropadari jendetsuena, hauxe izaten da, egun garrantzitsua gaur, Mikel Euskotren Ligako sailkapenari begira, orain arteko golperik handiena puntutan eta eman baitu, eta denboretan distantziak harrigarriak. Oso handiak. 16 Tolosari minutu erdi hori. Itxasmila bat eterdi egindakoa, ematen du, batxegoaz, ematen du Galiziako sailkapena dela, 3 itxasmilatara estropa jokatzen dutela kontuan hartuz. Aurrera eritz. Bai, gurekin baitugu, Arraun Lagunekeko arraia, dudan egonaga, zorionak. Zerrik asko. Urteko estropadarik onena agian, hasi eta buka aldea areagotuaz? Gure lana eta etorri gara, azkenean, lehengo hasikoa pasata geho esan dugu gurea etorriko gala, estropada hasi, bukatu, albaldin bazan irabazi, eta hortara geha, eta emaitzari hola izan da, eta hoxe pozik. Hazi irteera egin duzuen. Irteeran, minutu terdian okerez segunduko aldea, ez dakit hori zuen plan, hasi eta gero aldea helburua izan, hasieratik ja buruakin atatzea, hasieratik albaldin bazan, aurrenekoak atatzea, horrekin ja buruantzako ere asko da, eta hola izan da, hasieratik atea, eta ja aurretikan. Udan, buruak aipatu didazu, igandeko estropada eta gero ni pentsatzen dut buru horiek asko funtzionatu dutela, agian zuen patroiarenak bereziki, ez? Ez dakit nola ikusi duzu Joana aste honetan, eta nola ikusten duzu orain, gaine irrifartxu pentsatzen dute pozik egon zarela alde horretan ere. Aste honetan lan handia indeu, gure taldeen, elkartu ingea, eta Joan antzako ere esan deu, hasieratik lehengo gaztekoa aztu, eta hasi buru berri bat. Bandera, eta hori gainera 4 puntu sartu dizkiozue. Pentsatzen dute ligari begira garrantzitsuena hor goian mantentzea da. Gaur garaipen bikoitza, hirukoitza edo ez dakit nola kalifikatu. Azenen aldea da, baina asko eta aliberen gutxi. Bainikan asko falta da, eta ikusia dago burruka handia daola, egunen batean lehenengo gatzea, eta eurrengo igual 5. Orduan, estropada jongo gea, baina gutzako ere mesede.
Dedikazio bereziren bat baldu bandera honek? Bueno, amona bain ospitalen dakat, eta seguro hortikan beira daula animatzen, da, amona zuzako da bandera hau. Oso ondo, berarentza zuentza zorionak udane disfrutatu eta gozatu, lider zarete gainera orain aldean ditu da. Eskerrik asko. Egun ederra, Arraun Lagunakeko kirolarientzat, eta, ez hainona elastikoa jaso berri duen Miren Garmendiarentzat, baina kirola da hau, Ibon, horrelakoetan aurre egin behar beti. Begira, sekeño egiten dituen, animo eta animo, barrotuik ateratzen zaio. Garmendia, alduen neurrian eusten, Maite Goñi, Euskal Irrati Telebistako irrati eta audio zuzendariak eman dio elastikoa, gogoratu, Euskal Irrati Telebistaren babesarekin, azken urteetan bezala, sari hau eta zelkapenean, Garmendiak 48, Maroñok 45, gero Etxaniz dugu, 44ekin, Nerea Perezek 42, gero Ugarte eta Alzuet. Zelkapen nagusiari begira, oraindik guztira 16 estropada dira, gaurkoa 9. jardunaldia izan dugu, eta Arraun Lagunakek alde batetik berdinketei begira baditu jadanik 6 estropada irabazitakoak, horrek duen garrantziarekin, eta bestetik puntotan ere, joska polita du orain Oriorekiko 4 puntu gehiago, eta Tolosaldea gaur puntu bakarra galdu du, baina 8 puntura da, Ibon. Pausu handia ligari begira. Pausu handia eta datuen gordintasuna eta ostasuna alde batera utzita, gaur diferentzia ikeragarriak denekin, eta beste bat erakutsi du, Mikel, gaurkoa, Kastrokoa, Getxokoa, gaur 15 pasaian ere bai, ontzi hau atera egiten da azkar. Oso azkar, eta Orioko estropadak endutan, 4. kaletik eta aritu ziren ura, estropadak gehienak, 2. 3. minuturako 3-4 segundorekin kokatzen dira. Lankideok? Aurrera bai. Gurekin baitugu entrenatzaile ere, Juan Mari Etxebe, Juan Mari zorionak. Eskerrik asko. Zen olako garrantzia du gaurko garaipenak ikusita Castron gertatutako guztiaz, astean egon den polemikaz, ez dakit, pertsonalki nola hartzen duzu gaurko garaipena? Pertsonalki, Kriston Pozakin ez taldea sendutasun handia erakutsi du, astean zerre gure entrenamendu jarraitu dugu, ezan genuen hasiera batetik, zantzillo gehiago bat eman genuen, buelta emango niola, eta demostratzeko gaur imer genuen estropada. Eta, ni uste gaur bolo bilatzen zaigula bai goiti beraino, jauta jabe eta arro, oso arro taldean gatik, eman duen pasu horren gatik, ez? Ni uste, konfiantza izuarri jagoela talde barruan, lesillo batzu jatorri dira, rekuperatzen egia, eta ni uste bersio gona hau dela, ez? Arroan Lagunak bersio hau da, eta mendik gaur espero dut igandero lamatero eta guk uste, ez? Igual, olako margenakin ez, ni uste talde gona gela eta oso azkar gabiltzela, eta lehen urteko taldea zango nukia obio eginela, ez gileran aiatzen euneko hortan. Santzioa aipatu didazu, momentuz jakina da bintzat, Tolosaldearen elegitorrek ez duela aurrera jarraituko, ez dakit zure balorazio pertsonal horren inguruan zein den? Gauzatzu, irakurketa handia dago, eta guke bat gure aldeko pro batzuk, dena ez dagoela horren garri bidez. Pero ena sartuko horre balorazio, ezan genuen garbi hartu genuen igandian, zantzillo hartu berrun hartu behin genula, eta astelenian entramentuan aurreko hitz ezan duzen. Kentze baldima gure oberremontatu ingo dugu, eta guria da, eta gure horren bila jongo gea, buru marko urratxu gea, eta guztien nik aurko errabiakin taldea, kiston pasu mandula, eta hori izan duela kakua, ez? Mala hosti batin jarri zaigu zizuarria, talde oso konzentratuata da, eta bolo bilata dena, bai. Mari, igandean begirada asko Joanarengan, zuk hemendik kanpo babesa adierazi duzu, orain Joana, bandera astintzen ikusiko dugu, ez dakit nola ikusi duzu, eta nola ikusten ari zira zure patroikako txartean berria. Apusto gorra ezen, eta bezako ere, ez? Reto handia zen bere atzako, ni garbienakan, patroia gona edala, eta gauzako oso onden goitula. Momento batzutan, nerbilu hoik, azkenian formuloko kotxe bat ematen manezu, azkenian, dena karneta dakagu, nigo dominatu imerda, ez? Hoi falta jo, kaku, lasetesun hoi, eta hori joan gertatu zen, pixka bat, tenseilua, nik gauz bat aintzen nahi izan, GPS gauz bat aintzen zielako, eta ziago gezako nan. Orduan, zakit, gauza batzuk izan du dior, arrao xamarda izan du dena, beak ez zuen ondo kudeatu, eta, gero azkenean zatu ginen, neko iztu, gazketa zion, eta gero, hor palakin eta bai ez, kalea abordatu egin nula eta za, bagi azkarro ginala, hiru aldean egin nuen joan olatu gara zijoazalako, guk estropan ikusi genuen irazia, bagen nuen irazteko aukera,
Bueno, azken egiakuk eto txikillo falta jo, pues hori, erregatak emango jona, ez? Estropak emango jona, igandero, olako estropadetan, eta hor ikusko da, bere, oso konfiantza handiakat, bera gutatze bai. Eta nik binez borroka bota eta animo pila bat, eta mendik ez da mila eskertzortzagatik, eta lan bikaina egiten nahi. Mari, azken bat, 4 puntu gaur hori, pauso garrantzitsua. Ba, hombre, zemata lehen eman egitu niu, galdu genuen estropa hori jokatzen. Eta bueno, hor guk akatzen genuen, gaur hori jokatzu zaio, berriz 4 puntu ez. Hor badakabu beste markan txok batuan, beti ezatena gu posilu fallatu, beste gehiatzen dut egin, Tolosari ja eki jogu bresa politxa, eta bueno, bide hon hartzen nahi dela, liga gondik 7 estropa honak atzen dira, baina bueno, taldi hola erantzuna baldimaka, mendik aurrera puntu gutxi galduko jugu. Mari, disfrutatu geratzen dena banderataz. Vale, mila esker den hori. Txabe jaunaren hitzak, Eider Mendoza, Gipuzkoako diputatu nagusiaren eskutik jaso du Joan Alzuetek bandera, eta arraunak goi-goian dituztela ikusi ditugu arraun lagunakekoak, hau ez dago erabakita, ez da gutxiagorik ere, baina errenta onaren jabe da Donostia arraun lagunak, eta garaileen azken minutu dotorearekin itxiko dugu gure emanaldiaren lehen zati hau Euskolabel Ligarekin buru belarri hasi aurretik. Gurea! Gozatu! Fuka, ekipo! Ergometro! Bat! Bi! Hori osei garen! Guazen gure aliga! Fuka! Enorme! Bikaino, ekipo! Bikino gai! Guazen! Bat! Bi! Zata bat! Bi! Iru! Lau! Fuka! Bost! Sei! Zazpi! Final! Zortzi! Behatzi! Amagoten! Akaba! Fuka fuera! Hor daba, garaileen posa, lidertzan sendo arraun lagunak bigarren hori 4 puntura, bekaldean playoffeko tokian Hondarribiak 25, Donostiarrak 20. Hau da, Txingudi Baian hemen bandera jokoan zela gertatutakoa, berehala Euskolabel Ligako norgehiagoka handia Hondarribiko 28. bandera izango da jokoan, eta zuzenean eskainiko dizuegu estropada.